agur bero bat, Fenerbahce eta Anadolu Efes taldeetako lagun turkiarrei. Ongi etorri Vitoria Gasteizera! Berri on bat daukagu. Gasteizen 60 kebab baino gehiago dauzkagu. Ja, bueno, bai, behar bada zuen mailakoak ez dira, baina aukera on bat eskaintzen dizuegu. Txuletoia! Txuletoia, kebab bat bezalakoa da, baina premium. Eta ez daukazuek botatzen dio zuen saltsa hori. Ah, bizia da gero. Eta patatak gustatzen zaizkigu. Arabarroi patatero esaten digute. Era guztietara prestatzen ditugu. Patata frijituak, patatak saltzan, patata tortilla, patatak txorizuarekin, patata likorez egindako karajiloa, patataz betetako patatak, patatin tarta, patatatin tatin, irukoa! Eta gauza bat, ez kezkatu hizkuntzaren gatik. Nahikoa da, buru mugimendu bat elkarrondu lertzeko. Anima zaitezte! Zuen zain egongo gara Vitoria Gasteiz basket hiriburuan. Oe, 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 oe.